esker. Bueno, berak esan du plazer bat dela gu hemen edukitzea, nik uste dut guretzat ere plazerra dela ondilla. Hemen egotea, hola, gainera azten gara ja peloteo. Ja, eh? Ja, eta horra ja. Baina, sorte bat da, aurkezle izateko deitzen zaituztenean, eta aurkezpena eginda dagoenean, hola ja zuzenean galdera da joan gaitezkelako. Aurreko, bi aste edo zehazer idatzi nizun, eta gogoan dut esan zen idala, zure liburu honen laugarren irakurlean nintzela, kasi podium egin nun, baina pozik alere laugarrena postu hona da, aurkeztu zenun aurreko astean, zer moduzkoak dira lehen egun horiek, zer moduzko lehenengo reakzio horiek? Ia, ba, zer esango izu, ba, gustora nago, ba, orain arte hori, Iñaki esan duen bezala, ostegunean aurkeztu genuen, aurretik ere ja hasi nintzen elkarrezketa batzuekin, eta pixka bat, ba, idatzi duzun hori, hizkuntza ez literarioa, literariora ekartzeko ahaleginetan, ez? Ordua, bueno, ba, poliki-poliki ere beste irakurraldi bat egiten ari naiz ni ere, ez? Ba, nire lanarena, ez dago... Arritu zara, zure... Ai, ikaragarri. Zure lanaren irakurketekin, eh? Ez, baina egia da, ba, begiratzen diozula beste, adibidez, ez, aurkezpenean gertatu ditzaigan, ez, ba, aurkezpenean zerbait esan behar duzu, ez, eta nik karagarri txarra naiz, ba, nik idatzitako zerbaiten inguruan itzaiteko orduan, ez, eta sin nintzen hor bueltak ematen editorearekin, ez da bai da, handaz esango dute, eta ez da gizer, eta baki zer. Idatzi nuen, hor lazirri borro bat, eta azkenean konturatu nintzen, eta ez nagoen ohartuta, hortaz, ba, azalean bertan dagoela, esan dezagun ipuin bilduma honen muina, ez? Ba, dago, zerua dago, itxasoa dago, gorputza dago, burua urazpian dago, itxuraz bare dan egoera bat dago, edo itxasoa oso bare dago, baina badago hor norbait arraroa den zerbait egiten ari dena, ez? Orduan, kurioski hori, ez? Ba, hasieratik naiz eta oso argi neukan azalerako horrelako kontzeptu bat, edo azal kontzeptua horrelako zerbait izango zela ez nekien zergatik. Eta behin aurkezpena prestatzen ez, azken momentuan ohartu nintzen zergatik izan zen ez. Eta hortik hori, ba, deskubritzea ere, ba, beste irakurraldi bat ez, orain arte egin gabekoa. Bueno, esan du, Iñaki laugarren liburua duela, lehenengoa argitaratu zuen, lehen harritu gara datekin, 2004an argitaratu zuen lehenengoa, eta handi gutxira gaur izenekoa, 2007an Haragia argitaratu zuen, Katu jendea 2010an, eta orain Bihotza handiegia izeneko hau, denak ipuin bildumak, eta horretaz aparte, Joseba Sarrionandiaren obran itxasoak duen simbologia ere ikertu du, itxasoa da bide bakarra izeneko liburuan. Beste liburu batzuk badaude bigarren reboteko literatura, edo deitu daitezkenak, ez? Ateratzen duzu liburu bat, eta horren arira beste gonbidapen batzuk jasotzen dituzu. 2006an liburu hau argitaratu zuten, Donostia 2006 ezagite haitu aldu zuen, ekimen hori, ja badirudi prehistoria, baina orain dela gutxi izan zen, ba, Belengo Pegi idazlearekin eskutitz truke bat eukizen nun, eta bueno, ez baduzu irakurri, nik gomendatzen dizuet oso gauza interesgarria daude. Ta gauza horien artean, aipatzen zenun momentu batean, kontatu, hau da, hitzez hitz esan dakoa, kontatu beharra dugu, kontatu ez gaitzaten. Ta nik pixkat, ipuin liburu hau irakurtzerakoan, oso presente duki dut esaldi hori, ez? Kontatu beharra dugu guk, beste guk konta ez gaitzaten, ez? Kasi literatura, holako ezkutu moduko bat balitz bezala, ez? Ez dakit zer zenun zuk ere esaldi hori buruan izan da idatzi dute duzun. Okerrezpanago esaldi hori foguilena da, uste dut, eh? Okerrezpanago eta gero dago, ba, pixka bat ekarria, ez, ba, gure interesetara, ez. Eta, bai, asko gustatzen zaidan esaldia da, eta arrazoi ez hor badago ere saiakera bat, alegia ez kontatzeko, kontatuak izan ez gaitezen, ez. Zer naukan buruan? Bueno, ba, neukan buruan belaunaldi bat, neukan buruan herri bat, neukan buruan gizatalde bat, komunitate bat ere, neukan buruan, neuzkan buruan ere kezka txiki, itxurazko, tidianoak,
personalak, oso politikoak ere badirenak, eta horiek guztiak buruan atera da, hau, baina bai, oso ondo. Bai izan duzu esaldi hori orduan, pixka bat. Ez dakit esaldi hori izan dudan, ez gauza behar zaitu, eta azalarekin. Jarrera hori izan. Baina jarrera hori, bai, uste dut, bai, asko saiatu naiz gaur oraingo gertatzen ari zaizkigun hauek ekartzen literaturara. Gauza txikiak dira askotan, kotidianoak, ez, baina eragite dutenak nola baiteko, ez dakit, ba, luizia, ez, kasu batzuetan, eta ba, oi hartzunari jarraika, eragin dezaketen oi hartzun horri jarraika gauza handiagoetara iritsi gaitezken sentimendua eduki dut. Hori da, ez, pixka bat, ipuinak, bueno, Eiderren ipuingintza irakurri duzuen, no? Badakizue oso detaile txikietan zentratzekoa dela, egunerokotasunaren itxurazko barealdi horretan jartzen dola askotan begia, harri, lehenengo uina eragiten duen harri horren bila askotan. Kasu hontan, liburu hontan, impresioa izan dut, oraindik gehiago egin duzula, ez, erradikalago egin duzula jokaera hori, ezakit. Ala den edo, ja, laugarrena izateakin, ba, bilatzen duzun. Ez da propio egindako zerbait, alegia gero egia da, uin bat, bai, bilatzen duzu, baina ezakizun ora eramango zaituen, ez? Egia da, aste naizenean, historio bat kontatu nahi dudanean, badauka dala buruan, ez? Uin serie bat, baina ez dakit zer nola bukatuko denez, uinkada hori, ez? Nola hartuko duen lur, hori ere egia da naiz, eta nik normalean oso argi eukitzen dudan, oso jatzen naiz eukitzen, nun hasi nahi dudan, zer kontatu nahi dudan, ez? Nora nahi dudan eraman. Ubera, zein da, zin nahiko nuken, ubera hori, ez? Baina ez dakit erradikalagoa izan nahi zen edo, ez? Baina egia da, saiatu nahi zela gauza gehiago kontatzen, edo historio bakar batean historio asko kontatzen. Hori hala izan da, eta hori ere oso presente izan dudan zerbait izan da. Personaje... Zuan ingles, bikote harreman batean, baita ere beste gai batzuk sartzea, edo bai, zaintzarena, edo denalakoa. Adibidez ez, lehenengo, igual argiago daukadan adibide batez izako litzatekeela bigarren ipuina, zeinaren izena ez dut gogoan. Horrek soluzioa gazten. Ez du gogoratzen ez, baina hor kontatzen da bizilagunak hots egiten dio narratzaileari, nola du izena? Belar moztu berria. Belar moztu berria. Hai, hor poetiko jarri zara eta gero azte hori da, zaizu. Hori da, hori, zuentzat utzi behar dut hori ez naiz. Bai, eta... bizilagunak deitzen du. Deitzen dio eta hor zerbait ikusten du ez, bere etxera, deitzen dio etxera joan dadin ez, ba, ba bere aita ginarri bada bere semearen zaintza zarduratzen ari dena, zorabioa izan du, aita ginarrebak, edo orduan bizilaguna ditzaio, juntzaitez, mesedez behitzera ia dena ondo daon, ez baiti telefonoa hartzen, ez? Eta joaten denean, zerbait aurkitzen du, ez? Zerbait ikusten du. Orduan, historio horren muina hori da, baina horrekin batera, kontatu nahi izan dut, zerbait, besteari buruz zerbait dakigunean, sekretu bat, gordetzen dugunean, sekretu horrek norainoko konpainia egin diezaguken batetik, ez? Historio nagusiaz gain hori ere kontatu nahi izan dut, eta gero ere kontatu nahi izan dut bizilagunaren etxera doan Andre horren bikote harremanaren hainbat kontu, ez? Ba, ikusten da bikote harremana ez dagoela bere onean, ikusten da denek ikusten duten zerbait dela, baina ikusten da, berak ez duela pausua emango, momentuz behintzat zergatik, bueno, belar, moztu berriaren usainagatik akaso, ez horrek liluratuko du momentu batez, ez orduan. Honek esan dizut ez, ba, zerri buruzkoa da ipuina, bueno, ba, ipuinaren funtsa edo mamia da, hori ez, ba, trama, hobe esan da, litzateke, bizilaguna deitu du eta gauza bat eskurritu du, ez? Baina horrekin batera gauza gehiago kontatu nahi dut, eta uste dut hortan desberdintzen dela ipuin bilduma hau aurrekoetatik ere, esango nuke. Baina, adarkatze gehiago ditula, edo? Bai, uste baiet, edo hortan saiatu nahiz. Aipatu duzu lehenengo ipuinean, protagonista bere senar ohia izan zenaren etxera sartzen da, bigarren ipuinean protagonista bizilagun baten etxera sartzen da,
hirugarren ipuinean, ez hirugarren ez, baina urte betetze festan laugarrenean edo ere, lagun baten etxera sartzen da protagonista, ez dakite besteen etxeetara sartze horrek baduen patologiko ez dut esako, baina bai baduzu horre... Sartezak ez du, biasan duzu. Baina hor baduzu... Zer da besteen etxeetan ikusten dena? Gauza asko, zanbren, nerezago, karo, nik ikasi dut, ongi ezitakoa naiz edo erditxukun ezitakoa naiz, eta saiatzen naiz besteen etxeetara joaten naizenean kajoiak ez irikitzen. Saiatzen zara. Saiatzen naiz. Eta egiten dut, baina mentalki edo irudimenaren bidez jakina badago, alegia beti ari gara berrera ikitzen ikusten ari garena, beti. Ez da, ikusten ari garena ez da ezer, ez bali ma gure begi, garun, gorputzetik pasatzen, ez? Orduan, beste etxeetara joateak ere hori du, ez? Estimulo pilo bat dakar horrek, ez? Eta irudimena martxan jardetek eta berrera ikitzen duzu. Ez agian etxe hortan gertatzen dena, ez? Baizik eta zure fantasma guztiak, zure desio guztiak, zure ez dakit, lilura guztia jartzen da hor, funtzionatzen hasten da eta ikusten duzun horri forma ematen diozu, ez? Eta egia da, dago esan dituzu etxeak, ez? Baina hirugarren ipuinan okerreztanago, gustu hirugarren ipuina dela, ginekologoa da sartzen dena narratzailearen edo protagonistaren etxean, alegia bere gorputzean ere, ez? Orduan hor ikusten duena ere interpretatu egin behar da edo interpretatzeko aukera bat ere badago, ez? Orduan gonbidatu behar zaitugu etxera, edo ez? Zuk ikusi, ze arrisku hartu nahi duzun. Ez, baina, bueno, metaforiko jarrita ez pentsatu, gamen neukan apunten artean, neukan besteen etxeetara joatea, akaso metafora bat dela idaztearen aberarena. Ba, begira, bai, ba. Horako beste posibilidade batzuk, ez? Azpiko bizilagunaren erasartzen zarenean, eta ba, honek saloia diferente dauka antolatuta, ez? Beste posibleen aukerak zabatzen dut. Gainera, diferente dauka nerearekiko. Ez, azkenean besteen etxeetara joatzen zure etxea ikusten duzu, ez? Kontraste hortan, ez? Orduan, bai, idazteak ere badu hori, ez? Metafora polita egin duzu, ez? Azken batean beste duzu, eh? Zuk egin duzu, zuk esan duzu, ez? Besteen etxeetara joatea badela idaztea, idaztearen metafora ere, ez? Eta bai, ba uste dute oso ondo azalduta dagoela, azken batean beste norbaiten larruan sartzeko alegina izatea ere bada norbera ezautzeko bide, ez? Muga aipatu zenun liburu aurkezpenean, eta egia da, sei ipuin hauetan, askotan, mugaren ideia errepikatzen dela, badago zoramenaren eta zentzua edo kordea o dena delakoa mantentzearen arteko mugan dauden pertsonaiak, eriotzaren eta bizitzaren arteko mugan, nera bezarotik helduarora edo muga hortan daude beste batzuk, maitasunaren eta desamodioaren mugan, muga askotan agertzen da, baina agertzen da baita ere muga, fisikoa, da, aduanak zeuzkan muga hura. Eta uste dut neurri handi batean badela Hendaiari buruzko ipuin liburu bat, ere bai, uste dut bizi zarela. Bai. Zer da Hendaia zuretzat, zergatik Hendaia literario bihurtzeko gogo hori edo? Bai, zer da Hendaia niretzat, ba. Nire belaunaldiko askok esango lukete ara joaten zirela jogurrak erostera edo lebisak erostera, baina ez da nire kasua. Nik Hendaia ezagutu dut ja honditan, nintzen joaten ume denboran ara, ez? Eta egia da, joan nintzen lehenengo aldian ja, sentitu nuela alako zerbait argia gatik, isiltasuna gatik, natura gatik, zerbait berezia, ez? Oso literario izan zitekena, ez? Eta segituan ikusi nuen hor bazegoela txoko posible bat, ba, meretzat egokia izan zitekena munduari behiratzeko eta baita idazteko ere, ez? Eta hori izan zen ara joatearen arrazoietako bat. Eta uste dut, ala dala, ze aurkezpenean zerbait aipatu nuen, ez? Baina egia da, Hendaian bizita, eta nik Donostian egiten dut lan, eta bueno, asko ibiltzen naiz, ez, batetik mugaren alde batetik bestera, ez. Eta ikaragarri, zagit, oso harrigarria da, nola aldatzen den bat bestearen begietara, eta ez bakarrik bestearen begietara, baizik eta norberaren begietara ere,
metro gutxi batzuren bueltan, ez? Ba, neri gertatu izan zait adibidez, ez? Ba, ez dakiten daian supermerkatuan, ez? Ba, erosle bat, nire aurretik dagoena ordaintzeko, espainolez galdetu, kobratzen ari denari, dendariari, eta besteak ba, mespretxu zerantzun, parregin, eta nik sentitu alako aliantza bat, bestaldean sekula sentituko ez nukeena, ez? Beste egoera batean, ez? Orduan, beti gertatzen zaigu, ez? Ba, nun gauden, hegemoniko gara, bazterreko gara, baina Hendaiak emateizu aukera hori oso denbora gutxian maiztasuna handiarekin eta oso modu diferenteetan bizitzeko, ez? Alegia, hemen zara zu, hemen zara gu, eta hemen zara bestea, ez? Eta Hendaian bertan ere gertatzen da, Hendaiatik atera gabe ere. Zorgun uste dute alde hortatik joko handia ematen didan... Eta idazteko ere esan duzu, lagungarri zaizula arroztasun neurtu hori? Bai, bai, ala da, arroztasun puntu badauka. Hendaiak etzara inoiz, nik badakit ez naizela, zuela inoiz lortuko bertako izatea, ez dut inoiz lortuko bertakotzea, ez? Eta oso ona da hori, ez da lagunak baduzkadan, eta lagun onak, eta baina ona da idazteko garaian. Ez? Gero aparte, bueno, gauza praktikoagoak, ez? Ez zara gehiagi despistatzen, nahita ere, ez dago, ez? Despisterako aukerarik, edo, ez? Ba, ez dakit hemen egon daiteken ari lantzeko. Zergatik da ona, arroztasun puntu hori idazteko? Zergatik da ona, ba, oso kolokan zaudelako, oso tokizkanpo bezala, zaude beti. A ber, beti. Xikat esageratzen ari naiz, ez? Baina nahi izan ezkero, bai, oso kontziente zara, ez? Ba, ze gauza auskorra den norberaren nortasuna, norberaren borrokak, norberaren desioak, norberak izan nahi duen hori, ze mugikorra eta dinamikoa den, positiboki esan da, baina negatiboki esan da ere, ze ez deusa eta zaurgarria den, ez? Eta uste dut horrek balio duela idazteko. Nik adibidez, ikusten da, New Yorken bizian idazlea esaten da, nola kresta egiten du. New Yorken bizita, ez? Idazteko, ez? Ba, dauden estimulo pila horrekin, ez? Ba, ez da, Hendaian ez daukazu horrelakorik. Eta parte hori, beti zara bestea Hendaian, edo askotan. Eta uste dut hori, segunda, ze literatura egiten duzun, uste dut nerearekin ongi ezkontzen den sentimendua dela arroztasunarena. Ezakite, mitoa den edo egia den, esaten zuten Kafkak bere aulkia, ezakite, pixkat inkomodoa zula nahita. Ezakite, mitoa den, egia den, hemen ni baino dutxo agoden jende agongo da, gero esango dute, hori esaten zuten, ez? Pixkat, koloka negote hortan. Bai, ala esaten zuten, ez? Bazaukala kozkor bat, ez? Aulki horrek, edo errena, edo... Eta horregatik, ba, beti aukeratzen zuela aulki hori idazteko, edo Samuel Becketek, ez? Aukeratzen zuela menderatzen ez zuen hizkuntza bat idazteko, ze azkenean... Inkomode boteko. Bai, ez? Ba, hain eroso ez sentitze horrek berak, eramaten zaitu gauzak, beste zorroztasun batekin esatera, edo begiratzera, esango nuke, ez? Esatera baizik eta begiratzera, orduan oso ongi edo. Bi buelta ematen dizkiozu, edo hiru, bestela bat emanda idatziko zenuken horri, ez? Gehiago zorroztu behar duzu, ez? Hori. Hemen, zuri, aitua dizut, badaude idazleak, ez? Hizkuntzarekiko olako harreman kasi sensual bat dutenak, ez? Hor, hizkuntzara salto egiten dutenak, eta hor kiribiltzen dira, eta itxasoan bezala, ba, hauzten dute, ez? Ona eraman ditzan, hizkuntzak, ara, jokatzen dute, egiten dute dena delakoa. Eta zuri, aitua dizut, zuretzat askoz ere gauza erabilgarriagoa edo zuretzat hizkuntza ez dela hain sensuala edo esan dezagun, hain erotikoa edo hizkuntza erabiltzen duzula, esan nahi duzuna, esateko eta egia da, liburu hau irakurtzerakoan badaude pasarte batzuk hola norbere gustoz idatzitakoak nik uste, baina bai badago ariketa bat, ez? Oso soil, oso esaldi laburrak, kasi subordinaziorik ez dago, oso hau da kontatu behar dudana, esaldi honetan, hau da, kasi balak balira bezala, oso beliko jarritak, baina...
Bai, ez daukandik egia da, hola, ez nau erotizatzen hizkuntzak idazle moduan. Gero nik irakurtzen dut, ba, nik zer dakit, Alejo Carpentier bat, eta orgia horren parte ere ba, naiz, ez da gozatzen dut, baina nik segurazki nire ez dinagatik, eta nire autobiografia linguistikoagatik ere, eta nire jatorriagatik, ez daukat, harreman hori hizkuntza honekin, euskararekin, ez? Eta agian ba, bada ezina edo ez dakit, ba, egoera bat ba, optimizatzeko modu bat, eh? Ez dute esan nahi aurrez hartutako erabaki bat denik eta horrela, segurazki bada ba, nire ez dakit, biografiarekin bat datorren zerbait eta horrela idazten dut ez da bilatutako do zerbait. Bueno, pixka bat bai, pixka bat bai, ze agian lehenago saiatu naiz gehiago hori egiten eta geroz eta gutxiago. Estorbo egiten dit segituan hola jolasek edo nik idazten dudanean, eh? Zati zute gero beste bat irakurri azkero, ez zait gertatzen bai. Bai, gustatzen zait, ez? Besteek hori egitea eta gustatzen zait besteek egindako hori irakurtzea eta plazer hartzen du, baina nik ez dut egiten edo saiatzen naiz soiltzen, ez? Asko despistatzen nahu eta eramaten nahu joan nahi ez dudan tokietara, ez? Eta bai, badago parte bat dena autobiografikoa, badago parte, baina badago beste parte bat ere pragmatikoa dena oso. Eta ze leku, estilistikoa ere bai. Ze leku dira joan nahi ez duzun horiek? Egia da hori oso esaldi zentratua dira, lehen balarena esan dut, metaforek beti bezala pixat irrizte egiten dute, baina bai oso norabide batean doazen esaldiak, ipuinok ere adarkatuta ere, badute norabide oso argi bat, ez dira galtzen inoiz. Bai, ba, toki horiek dira, ez dakit, esango nuke, ba, grasa. Nik horrela ikusten ditut, ez, batzuetan, bai, ba, alegia liburu hau, hiperberri datzita dago. Normala den bezala, ez da lehenengo bersioa, ez, orduan, berridazketa prozesu hortan karaktere asko erori dira, baina igual 40.000, ez? Eta karaktere horiek nire ustez hori ziren, ez? Edo granoak, edo... bai, ez dakit, ateratzen zuten, ez? Ba, narrazioa, eramaten zuten beste paisaje batera, beste geldotu egiten zuten, mantxotu egiten zuten, ez? Eta ez dira, harinak egipuñak ere, ez? Nahiko patxadatxuak direla, ez? Baina, oraindik eta gehiago izango ziren, utzi izan banu hori dana uste dut, ez? Da, eramaten aurten zera, hori dira, ez, ba, festak, ba, batzuetan, ba, ikusten zu irudi bat, eta arrapaladan datazkizu beste bi edo hiru, eta tentazioa, nik askotan eukitzen dut dana jartzekoak, eta askotan jartzen ditut. Eta gero sakrifikatu egin behar dituzu, edo nik behintzat ala sentitzen dut, esaten dut. Neri gertatzen zaitez, ari ez asko gustatzen zaizkian idaze batzuekin, ez? Da, irakurtzen ditut hiru paragrafo, eta esatzen zuen, baina nola da posible, tipo honek edo tipa honek jarri izana paragrafo bakar batean hainbeste irudi. Batak besteari itzale egiten dio, eta eklipsatu egiten ditu, ez? Eta indarra galtzen dute, ez? Osea, nik horrek asko harritzen hauen zerbait da, ez? Eta saiatzen naiz ez egiten. Arrazoi biografikoak, literarioak, lehenengo ipuina da justo liburuari izena ematen diona, bihotz handiegia deitzen den hau. Hor ere sakrifizio bat kontatzen da, ez berbala, baina bai sakrifizio bat aipatu dugulen senar ohia gaixotzen zaio, bueno, ez zaio gaixotzen berari, gaixotzen da. Eta protagonistaren alabak eskatzen dio mesedez, nik ezin dut zaindu aita, joan zaitez zaintzera zure senar ohia. Eta hor sartzen da lehenengo inkursioa beste etxe baten, hor da, liburukoa. Sakrifizioa badago eta badago pertsonaiak gogor edo dekorazioa hundirik gabe kontatzeko asmo bat, baina badaude oso momentu xamurrak ere bai. Eta lehen aitu dizut, konversazio baten, zuk zeu onartzen zenula pertsonajeekin krudeltasun maila bat izan duzula aurreko liburuetan eta orain ulerberago edo jokatzen duzula zure kreazioekin.
Bai, Hau da, orain okurritu zait, testamentu zarretin testamentu berri da, pasa zarela, olako zerbait. ez dut metafora harrapatu barkatuko Xabi etikakoa naiz. bai, horre, lehenengo ipuinan badago sakrifizio bat. Norbaitek uler dezake, batez ere irakurri ez badu, sakrifizio hori dela gizon horren alde, baino ez da. Gizon horren alde. Sakrifizio hori da alabaren alde egiten duen zerbait. Baina, alabaren alde egiten duenean, aurkitzen ditu bere barruan, personaje horrek, ez, Isabelek, aurkitzen ditu zeuzkanik ere etzekien gauzak eta sentimenduak onak beretzat, ez? Ispilulan polita egiten dio horrek. Jakina izan nintekela askoz ere krudelagoa, bai gizonarekin, bai alabarekin, bai senarrarekin, alegia senarroiarekin eta senarrarekin. Bueno, leno, harrapatu duzun elkarrezketa hortan, ez? Aipatu dut ez, ba, irakurri nuela, uste dut Aristoteles, zela baino ez nago, guztiz, seguru ez, bere aipu bat ez, esaten zuena, izan zaitez adeitsu, izan zaitez atsegin parean daukazun horrekin, ez dakizu eta inoiz zer nolako borroka ari den libratzen bere barruan. Eta uste dut hori ere badagoela ipuina hauetan ez. Saiatu naiz, besteen ezinak, besteen minak, besteen gauza itxusi horiek ulertzen baino gehiago onartzen. Eta uste dut hori egiten dugula gainera askotan, ez? Eta batzuetan literaturan jotzen dugula horiek mitifikatzera. Eta egonda ere, ba, saiakera bat bere onera ekartzeko guzti hori, ez? Ba, horrelakoa gara, itxusia gara, dano gara. Itxusiak eta ederrak eta monstruak eta normalak eta atseginak eta pixka binarismo horrekin apurtzeko helburuz, ez? Txamurtasuna badago bai, askotan, ez, pertsonajeekiko. Bai, badago xa. Esango nuke kasu, esaten da, ez, beti esaten da, pertsonajeak ihes egin dio idazleari hori, bueno, ez dakit ze punturaino den egia dezten, baina bai sensazio izan dudala pertsonajeak pertsonaje egin zaizkizula, oda agertu egin zaizkizula kasi, eta ja, existitzen diren ez ez, kariño hartu behar izan diezula, bezala. Bai, badago oso hori... real bihurtu zaizkizula, zuri ere bai idazterakoan, akaso. Bai, badago hori eta badago ere, lehen aipatuzu gutun trukearen liburu hori eta hor aipatzen nion Gopegiri, ez? Ba, zeintzu dira, oza, pelikuletan agertzen diren gaizto horiek edo buruak dauzkagun deskuartizadore, pederasta, ze jende da, ez da? Ez da existitzen, oza, ez dira hori bakarrik inoiz, ez? Eta nik aukera izan dute, bueno, aukera edo. Ba, zirkustantzien gatik bat tokatu zait horrelako jende bat ezagutzea, ez gertutik, baina ikustea, ba, kartzelan, ez, preso dagoen jendea, eta ikusi ditut benetako gaiztoak. Alegia ber, familia guztia akabatu duen tipo bat, ez dakit, atxoak edo andre edadetuak bortxatu eta gero harrika akatzen zituen tipo. Ezagutu ditut horrelakoak eta ikusi ditut gero beraien senideekin, beraien bikotekidekin, beraien semealabekin ikusi ditut, ez? Orduan oso txokantea da hori, ez? Ikusten duzunean, ostia, ez? Ba, hau, bai dela, bai, desorekatu, ba, nahezuna, ez? Baina, gaiztakeria horre, gaizkia, araztasunera batekoan, ez dut uste existitzen denik. Existitzen ez bezala, erabateko maitasuna, erabateko ez da existitzen. Osea, dana da mordoilo bat, ez? Orduan, mordoilo hori ekarri nahi izan dut. Ez da egite, uste dut ez dala nahi gabe egindako zerbait. Kolore horiek guztiak jarri nahi izan dizkiet. Ariketa horretan, ze lanketa tokatu zaizu egitea, pertsonaje horiek pertsonago egitea, bai. Mordoioago egite hortan, bai, ba, egia da, nik askotan izan duela tentazioa krudelagoa izateko, ez? Eta hor, bai, nire burua zikiratu dut, ez? Ba, ez ez, hau ez da hori bakarrik, hau baino gehiago ere bada, ez?
Orduan, hori ekartzeko zera lana egin dut eta ez da beti beti erresa izan, adibidez ez Ramonen personajea, ez a gaixorik dagoen zen arroiaren. Ba, etzan erraza. Etzan erraza, ze benetan tipoa, oso tipo desagradablea edo, ez? Da, ez du ematen zaintzeko gaixo dago, gainera gaizki usaitzen du. Hori da, hori da, ez? Gauza txarra asko dauzka, ez? A priorizkoak. Eta orduan, bueno, ba, horri, osea, horren infrentzua bilatu eta aurkitza ez da erresa izan batzuetan, adibidez kasu honetan. Justo, lehen aipatu dut, disfrute pasarte batzuk, eta justo Ramoni buruzko pasartea irakurriko dizu ez, uste dut, disfrutearen pasarte gutxi horietako bat dela, eta justo ere mordoiotasun hori edo deskribatzen duela, ez dakit, igual zuk nahi duzu irakurri. Vale, ez dakit zein da, baina... Hauxe, gaztetan tipo segaia izan zen, eta hoxe, bere deskripzioa, uste dute ilustratzen duela azaltzen ari. Jo, eta hemen gainera jendea irekitzen du, Katishima balitz bezala. Ongi, ongi. Uste dute, gero salgai daudela liburuak horre, hola, promozio pasartetxoa eginez. Gaztetan tipo segaia izan zen Ramon, eta hartaz jakitunez izateak are eta guapoagoa bilakatzen zuen. Beste hainbat gauzare ere izan zen. Argala, gizena, kaskarra, suarra, etxitua, taberna mutila, enpresa gizona, ezindu iraunkorra, etorkinen working class semea, middle class alabaren aita, etxegabetua eta segidan umezurtz gelditzearen ordainetan inguratutako oinordetzak erreskatatua. Ezkerrekoa, ezker zentrokoa, ezkerra eskuinekoa, ezkondua, dibortziatua, emakumezko mordoska bat biblikoki ezagututakoa, bizpairu emakumezkorekin agnostikoki egondakoa, miretxia, baztertua, irabazlea eta galtzailea. Isabelek ezagutu zuenean, Tuluzetik iritsi berria zen Euskal Herrira. Gerra garaian, Pasaiatik ies egindako gurasoak Frantzian lurperatuta eta bizimodu berri baten bila. Beste janzkera bat, beste orrazkera bat, beste hitz egiteko modu bat, beste mundu ikuskera bat, beste eziera bat zituen. Isabelengan lilura gehien, barazkiak gordinik jaten ikustea eta frantsesetik gaztelaniara harri pauso batetik bestera bezala ibiltzeak sortzen zuen. Eta batzuetan, larrituta pentsatzen zuen, afaltzeko errefautsuak eta erreaiek ez ote ziren izan arekin hain urrutira iristearen arrazoia. Hor, deskripzio hortan disfrutea dago, eta badago nire ustez ere, xamurtasun bat, ez, pertsonajeak berez kariño hondirik pizten ez duenean, bapatean hor parrafo hau, guapoa ez denik dakien jende horrek duen guapura horri buruz, ez? Bai, bueno, badu karisma bat, ez, azkenean... Claro, momenturen baten, senarroia izan baino lehen, hori da. Senarra izan zen. Hori erreskatatu behar da, ez, horrelako ipui batean, ez, eta, bueno, leheno, esan dako hori, ez, ez da, inork ez dindu bakarrik desagradable izan. Beti izaten da holako galderetan zalantza, ez? Protagonista guztiak gizonak balira, galdera egingo litzateke protagonista guztiak gizonak ote diren. Baina egia da protagonista guztiak gizonak, ez? Emakumeak direla. Eta ezakit hori, kontziente egindako autu baten, agertu zaizkizun horrela eta jo, bazakit erantzuten. Badakit orain artean ez dela kontzientea izan, ez, aldrebez, kontzientea izan dela, adibidez, haragian, ez, gogoratzen naiz, gehiagotan kontatu dut, ez, baina lehenengo ipui liburu argitaratu nuenean, eta handik gutxera gaur argitaratu nuenean, bai, oso gazte eta berde nengoen, eta elkarrizketetan, ez ziren zu bezain majoak, eta orduan, ba, prestatu gabere banengoen ni, eta ez neukien zertzen ura, ez, eta orduan, gauza da liburu bat argitaratzea, beste gauza da salgai jartzea eta beste gauza da elkarrizketak. Ez, eta elkarrizketetan, hori, ba, nik elkarrizketa bezala baino, izin ditun, ba, galdeketa moduan, ez, eta oso uzkur egoten nintzen, da oso urduri eta oso aserre, ez, bukatzen nuen normalean. Eta beti, zegoen, tokatzen zitzaizun galdera hori, ez. Ba, bat, literatura femeninoa otezan, zergatik ziren personaje gehienak emakumezko, hori gana. Eta hori, bat,
zaintzen, ba, amorratuta, beti, entrestazek. Eta orduan, haragia idatzen honean, oso konstienteki egindako zerbait izan zen lehenengo ipuña haragia, gizonezkoa zen narratzaile batek kontatua izatea. Baina, irakurleak ezin zuen hori jakin, ez zuen jakingo, ba, ipuñaren bukaera xamarrera arte. Eta orduan hor, hori zan bilatu nahi nuen efektua, ez? Eta hirugarren ipuin liburuan ja ez zegoen horrelakorik. Eta hemen, esango nuke, inoiz baino libreago ibili naizela horretan ere. Ez bakarri baina horretan ere. Kontatu nahi nuen jende honen bizitza, personaje, gizonezko personajeak ere badaude, baina egia da, nik erreparatu diodan ikuspuntua dela beti emakumezkoarena. Bueno, aipatu dugun Fogwillen saldi hori badago, ez? Idatz ezagun, idatz ez gaitzaten, ez? Orduan, egon da horretarako ere zea bat gogo bat. Ipuin sorta bat idatzi duzu, irakurri ipuin sorta hori baino 7000 aldiz ipuin gehiago. Zerk egiten du ipuin bat ipuin, ez? Eskotan tramak kasi aitzakia dira, ez? Eta alere, zor badago ipuin bat. Zerk egiten du? Esatuzu idatze aurretik? Idazten duzunean, esaten duzula, ba, hemen dago ipuina, agatera da, zer hortik. Ez dira, esan dugun bezala, oso egun erokotasunaren bare aldi hori da kontatzen duna, ez? Olatu handia egirik gabeko itxaso hortan, zer da? Ia, historio bat kontatu nahi dut, errelatu bat kontatu nahi dut, baina hor badago zerbait, germen bat dago, hor badago ernamuin bat, ez? Ondan alena hor dut, ernamuin harrapatu nahuen, kontatu nahi dudan, zera horrek nigan zerbait piztu du. Ba, seguraski eukidut, normalean, eta lagertatu izan zait, normalean. Zerbait ikusi dut, zerbait entzun dut, zerbait bizi izan dut, zerbait gertatu zait, zerbait gertatu zaio, takit. Eta zerbait horrek harrapatu egiten da. Takiztu oso ondo nola, ba, metxen bidez, ateratzen da, edo presente daukazu, edo hasten zara loturak egiten, baina, konpainia egiten dizu. Aipatzen nuen, sekretu baten antzerakoa da, zentzu hortan, ze horre ere badago metafora bat idaztearen, baina, desbiratu ingo inateke. Baina, konpainia egiten dizun, historio bat da. Orduan, nik ez dakit inoiz ekin diodan historio bat idazteari gertatu, sentitu, bizi, bezain prontu. Uste dut, beti egon dela, beratze prozesu, esango nuke, luze bat, ze, bueno, asko gauza asko idazten ditut, oharrak hartzaitut ez, kuadernoetan, eta hori asko egiten dut, maiztasun handiarekin, baina horietako oso gutxi bilakatzen dira ipuinez. Lehenengo pausua izaten da, oharroiek berrirakurri, eta zeinek daukan oraindik gaitasuna pizteko nigan, jatorrian piztu zidan hori. Eta hori lortzen duenean, ohar horrek, aukera ematen diot, edo saiatzen naiz, horrekin ipuin bat egiten. Eta noiz aipuin? Ba, nik... Saiatzen zara, ez? Ez da beti ateratzen? Ez da beti ateratzen. Noiz da neretzako ipuin, edo balio duen ipuin? Ba, nere ustez, ipuin horrek transmititu dezakenean, neri transmititu zidanaren antzeko zerbait. Magia hori, lilura hori, indar hori, morbo hori, iluntasun hori, argitasun hori, zera hori, islatzea lortze baldin badut, konforme xamar gelditzen naiz. Karo, egia da, ez dela begiradarik onena nirea, ez hori izeratzeko, ez da orduan hor kontraste lan egin behar dezu, ez baina netzako ipuin hori da, hor gelditzen naiz gustura. Buelta guztia ematen duzunen, ez? Jatorrizko... Jatorrizko sentimendu, sentsazio, emozio hori... Azkenean ez da historio bat, eh? Azkenean ez da historio bat transmititu nahi dena, edo nahi dudana. Azkenean da emozio, sentimendu, sentsazio hori transmititzea. Ari gara bihotzan digiaz, baina nik hemen daukat paperak apoiatzeko Santa Familia izeneko albuma Eiderren gidoiarekin eta Julen Ribasen marrazkiekin. Bueno, super ederra da ikusteko eta irakurtzeko ere bai.
Eta badu gauza bi komunean ipuin liburuarekin. Batetik familia dela ardatza eta bestetik baditula ukitu surrealistak ere bai. Ez dakit, familia eta surrealismoarena oso batuta doazen bi kontzeptu diren ere. Ikustu bai, ez da. Hor zera, Tolstoiren esaldi famatu hori, ez? Familia guztiek dirudite oso zoriontsu bertaratu arte, ez? Eta hor duan ikustu duzu, ez? Ba, nola, ez dakit, ondo nola dena ipua, ez? Baina nola ez diren, ez? Ba, uste dute horre sekulako arrobia dagoela, ez? Familia, eta euskal familietan, ja. Horrez, hor dagoena, ze agia, ba, zait, Alemaniako ez dut, Frantziako familietan, ba, agian ez dagoa, inbeste, ez, lehenago, atomizatzen direla uste dut, baina hemen ez. Hemen gauza asko gordetzen dira familia barruan, ez? Da oso interesanteak baini, bueno, estela ere irakurle bezala edo ikusle bezala edo gustatzen zaidan instituzioa da, ez? Ez dakit, ba, beste batzu gustatzen zaizkien bezala, ba, nola poliziakoa, ba, polizia instituzio hori, ez? Hor putze armatu, ba, neri familiaren instituzioa oso erakargarri egiten zait. Bode lagun bat beti galdetzen duena zure familia zer da Berman edo Fellini. Ze oso hola isila da, zarata hundiko. Oso amplio da, esan egute batetik bestera ino bentsa, ez emat. Bai, gero edo zein familia tara edo. Ez edo zein, baino askotara hor biltzen zara, ez da kanpotik ematen du, ba hori ba. Neguan eskiatzera eta ondo pasatzera dihoan familia tipoietako bat, baina gerturatzen zara eta entzute zu tiktaka, eh? Bombarena, nire nagailuarena, segituan, ez da. Polita da hori ere, ez da. Bueno, hori ekarri nahi izan dut Santa Familiara albunera bai. Badago beste ipuinetan, batzutan, nik beraldi aditu duan gauza bat, ez? Badago esaldi bat oso ederra, justo, maitale izatetik mugan daude, bikote izaterako mugan horrez, bakizue. Horre urratxak terribleki doaz amilde girantz, poliki, maitalea zara eta bapateana ibalaletxe ez. Eta oso esaldi polita duzu horri buruz, haber horrein galdu dudana, hemen txe. Esaten du, hilabetez hilabete merkeagoa zen ohiko ardo botilarekin azaldu zen. Hau da, ez hasi eran, kriston ardo botila, gero, eta azkenean, ba, ez dakite, ofertakoa, ez? Oso detaile txiki horrekin, deklibe hori nola saltzen denez, eta uste dut, zure ipuinetan, orokorrean, zure ipuin kasi guztietan esango nuke, badagola zaletasun bat, gauza extraordinarioek egunerokotasunera ondoratzeko duten modu horrekiko liura bat, ez? Bai, baina... Beraldi hori hor topatzen duzula zuk. Baina horrela gertatzen dira gauza guztiak. Gauza harri-garrienak gertatzen dira, ez dakit, bekainak depilatzen ari garen bitartean, edo, ez? Esan nahi zute, ez da, dana dago oso nasita, zentzu hortan, ez? Ez da, dakit, gauza epikoa, baina gustatzen zaizkit, ere epikoak, eta nahi zuna, ez? Baina beti hartzen dut faltan, ja, baina, eta zer gertatzen zen, adibidez, hasi nintzen nien historia ikasten, ez? Urte bete egin nuen, Gasteizen, eta oso ikaragarri txarra nintzen za, ze, kasi baren gara, historia garaiki da, berdin zait, edo zein garaikoa, ez? Eta orduan, irakurri garen ditu ze izen bat horri, eta paragrafo batean, klaro, 100 urte pasatzen ziren, nik hori ezin nuen barreratu. Ni, nola, baina, nola posiblemendik, lerro batetik bestera 20 urte. Pasa izana, ez da inbeste gertakizun da. Oraindik ere oso txarra naiz gertakizun historikoak irakurri eta ulertzeko. Asko kostatzen zaidan zerbait da, ze beti falta zait. Elipsian kontra idazten duzu. Ez, gero nik asko ere biltzen dut. Elipsia ez baina historian, ez, ba, gertakizun epiko eta mugarri izan diren horietan, beti hartzen dut falta beste guztia, ez, baina nola erak izan hau. Ez dakit, ba, 5 urteren buruan zergatik zegoen herri guztia kalean errege erreginen kontra. Zer gertatu zen hor, ez da, bi esalditan ebazten da, ba, nik hori ez dut, oza, ez dut asimilatzen. Ez dakit, aria joan zait. Ez, hortaz eginen egunero extraordinario hori, hori da,
Orduan nik beti hori ez, ba, gauza kotidianuenak egunez egunek orduz ordukako hoietan eren gauza asko gertatzen dira, ez? Ba, gero, ba, emaitza finala naiz eta izan heriotza bat, o maitasun harreman bat, edo desamodio bat, edo aborto bat, berdin zait zer, ez? Baina noiz da instantea, noiz da, zera ez, metxa piztu duen, zera nun gertatu da, ez? Ba, azkazalak mozten ari ginean. Ez? Ba, ez ja, bukatzen, azken galdera ingo dizut, eta gero, galderen partean, ego duzu ezuek, hau abisatzen dut, pentsatzen joan zaitezten, ongi formulatuta, hor grasarik gabeko galdera hori. Eta gero bukatzeko igual eskatuko, gero bukaeran galderen ostean pasartetxo bat irakurtzeko lehenengo ipuinaren hasiera edo lako zer zer. Porosidadearen aipatu nahi nizun, hain justo, bueno, orain dela 10 urte ekonomiaz genekiena, baina askoz gehiago dakigu, ez, ekonomia gure sukalderaino sartu delako, ez, rekortada batekin eta denak jarri gaitulako paretan kontra, ez? Eta ipuinetan ere, sensazioa izan dute, ekonomiaren gai horrek oso presentzia handia duela, ez? Momentu baten pertsonaia batek galdetzen dio bere gurasoei, gu aberatsak gara, ez? Holako galdera, eta beste baten azkeneko ipuinean, justo zoratzeko mugan edo dagoen amaren ipuin hortan, aipatzen du narratzaileak biak daudela beren jatorrizko klasetik iesi, ez? Bata estiloaren bidez, oso estilosa delako, eta bestea intelektoaren bidez, ba oso ikastun ona delako. Eta ezakete, ekonomiaren gai hori zu ere bila joan zaren, edo zuri ere bat batean... Bai, ustute, etorri egin dela, gurutzatu egin dela bidean, baina bai, ustut ondo ekarri duzula, ez? Azken batean gero oso eskizofrenikoa da, ez? Ez prekariedadean bizi gara, edo bizi dira jende asko, baina ba, ez dakit ba, sekulako kotxeekin edo oporraldiekin edo ez dakit, desioak ez dira prekarioak, ez? Edo proiekzioak ere ez, ez? Da, eta ekin nahiko genitzen modua ere ez, ez hain, gero ere hor sistema sartzen da jokoan, ez hain beste personak ergeldu egin direla edo garela, ez daizik eta, bueno, azkenean bada kapitalismoaren ondorioetako bat hori ere, ez, ba, nola gauden eskizofrenia horretan, ez? Eta bai, hori nik uste lerratu dela ipuñetara, ez dut uste hain bilatua izan denik, aipatu zuen horretan bai, ze badago talka hori ez, amalaben arteko hori ez, ba, nola, ba, ama saiatzen da bere jatorrizko klasetik ies egiten esan duzu. Kroketa usaia kentzen, hori da. Zuzen sukaldaria izan dako bai, da, bera, bai. Hori da, eta bestea, ez, ba, kar, ikusten du bere ama hain diru zale, hain zera zale, objektu materia zale, ba, intelektuari bakarrik, hain azkenean, bueno, oso antzekoak dira. Ez baina uste dut hori bidera ateraren zerbait dela, gehiago, esan nuke. Salbu eta ipuin horretan. Galderarik baldin baduzue. Orain da momentua. Mikrofono bat dago, iragan galdera. Ipa, kaixo. Nire izena Juanjo da. Eta, bueno, dakate galdera bat ez dena oso originala, baina, bueno, pensatzen askotan aldetutela, edo, bueno, zupakarek ipuinak idatzi dituzu hain arte, ez dezu inoiz idatzi eleberri luzeago bat, edo, bueno, jakineko nuke, haber, zergatik da hori, ea, bueno, irutzen zizulako ipuina dala egokiena, bueno, zu transmititu nahi ezuna transmititzeko, edo bestetik, ez dakit, ez dago sartzen eleberri batekin, edo, bueno, jakitea pixkat zintzu di arrazoia kortako. Eta gero, anendotat, bueno, gauza txiki bat, kuriosidade txiki bat, kasualidade irakurtzen ari naizen, oain Alice Munroren ipuliburu bat, eta kasualidadea, bueno, dago euskaratuta,
Eta kasualidadea izenburuare dazka bi hitz, hoi bezala, eta etaietako bat berdina da. Zorion handi. Ea kasualidadea dan, galdetzea. Edo, bueno, hori konstienti izan zea. No, bueno, ez dira, ze, etorri zait. Bueno, ordenean, erantzun gizun mila esker. Ba, ipuña zergatik, bueno, ba, lehen aipatu dute, ez, ipuñak idaztearen prozesuan nolakoa izan den, edo nolakoa izaten den ere kasuan, ez, eta hori, azkenean, ba, historio bat, sentipen bat euki, horrek luzaroan konpainia egin badit, ba, saiatzen naiz ipuin bilakatzen, eta sentimendu hori hor islatzen, ez. Ipuin bilakatzen edo historio bilakatzen, azken batean, ez, ez dut uste, ez zai gertatu inoiz orain arte, bueno, behin gertatu zai bakarrik, historio bat edo sentipen bat izan eta pentsatzea. Honek eskatzen duen luzera da novela batena. Ez zai gertatu. Orduan, ez dakit ze neurritaraino aukeratzen dudan nik generoa edo historioak berak eskatzen duen neurri hori, ez? Ba, batzuk esan diat ez jo baino lehenengo ipuina novela bat izan zitekeen, ez da? Bai eta ez. Bai eta ez, bai, egin daiteke historio horrekin novela bat, baina nolakoa. Ez, dakit, eta ze neurritaraino, ez dakit, da luzagarria, zergatik izan behar du luzagarria, ez dakit, nik hor, baina, bueno, ez dute baztertzen, novela bat idazteko saiakera egitea, asko gustatzen zaidan generoa da, baina, guain arte, hor kabitu dira, ez dakit, eta bestea, izenburuarena, ba, ona, egon nintzen bueltaka, bihotz handiegia, bihotz handiegia da, lehenengo ipuinean gaixori dagoen gizonezko bat da personajetako bat, eta bihotza handiegi dauka, hori da bere gaitza, bere kardiopatia hori da. Orduan, horregatik du izenburu ipuin horrek horrela, gaitzaren izena delako, ez? Hori, baina, ekarri nuen baitare azalera edo bildumaren osotasunera izenburu hori, ba, matentzialako aukera edo nire ustez, ba, jolaserako aukera ez, ba, erromantikotasunarena, baina eraberean kardiopatiarena alegia. Ederra izan daitekenaren, baina benetan ez den horren metafora edo irudia, ez, gordetzen zuelako. Eta esan duenean, esan, jazta, honek ematen du, baina gelditzen da, baina hau da, bildumaren, eta, bueno, pues, lagunei esan da, ostia, baino, Alice Munroren zorion handiegia, eta nio, ez nengoen konturatuta. Eta, too much happiness. Ba, bueltaka aritu ginen horrekin antzeko egia zelako, ez? Baina azkenean mira, erabakit... Dios, ez dala txarra... Ez baino, ondo, bai, hori horrela gertatu zen. Eta azkenean hori, ba, erabaki nuen edo genuen, ba, ustea, titula hori batetik, ba, bueno, ba, sorrerantzolako eta gainera, ba, Liz Munro ikaragarri gustatzen zaidalako eta bide batez, ba, zergatik ez, eta gero hori aprobetxatu zere aldatu genion ipuin bati izenburua eta Catherine Mansfielden urtebetetze festa aladu izenburu ipuinetako batek eta baita ere, bueno, ba, Catherine Mansfielden omenez edo. Isilik galditzen naiz, galdera lekua egiteko hori da idea, Beste galderari baldin badago. Bestela, pentsatu dut, Alice Munrorenarekin antzaundia baldin badu, ez? Alice Munrorena erostera doana, kaso, konfunditzen da, no, agian. Edo alderantziz, ez dakit Alice Munrori itxiko zaion kontratuan, bat batean, bortzila liburu gehiago. Baina, inoiz izan jakiten. Bestela, nik bai, ipuin gintzarenarekin askotan aipatzen da, ez? Eta azken galdera izango da, ja, bukatzeko genero txikitzat edo hartzen dela, ez? Eta ez duela alako jartzun mediatikoa, seguraski, ez duela alako
pompa soziala, ez? Zagitzuk hori sentitu izan duzun, edo... Bai. Bai, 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 bai. Ala da. Ala da, ala... Osea, ala da. Orduna irakurleek ere esatzen da, eta nobela noizko, edo ditu ere, eta nobela noizko, da jenteak, eta nobela noizko, eta gazetereak, eta nobela noizko, ala da. Ez dut ere egingo, ez nahiz gotu hartuko horrez, bai, puina, ez dut egingo alegato bat, ze benetan, ala sentitzen dut izan dela orain arte, ez, ba, ez dakit, ba, hor, hori eskatzen zuten historio hauek, ez, orduan, zein gue, ba, ez, horrela izan da. Ba, horrela izan denez, celebratu dezagun, txalo hundi bat. Mil esker. Zei berri, tantolatzaiei, mil esker, esan ez. Reguin, kantzelatu ditugu txaloak, azken zatia. Azken zatia. Azken irakurketatxo hori ingo dugu, eta gero bai txaloak. Ezka, aurreratu zarete, nik ezer esan gabe. Zei irakurreko. Ba, hasiera izan daiteke, zekite. Edo zuke ikusten duzu. Ba, lehenengo horria irakurriko dut, bihotza handiegiaren lehenengo horri aldea. Bihotza handiegia. Bien isiltasunen arteko talka entzuten zen hozkailua istean, edalontziak mai gainean ipintzean, sardexkek platera jotzean. Bakizu zer esan behar dizudan ez da, galdetzen zion Madalenek amari. Drogekin arazo dituzula? Gutxitan urduritzen zen, baina urduritzen zenean, pentsatzen zituen ere etzekien gauzak esaten zituen. Iesean ari zara. Arrastorik ez daukat. Aitari buruzkoa da. Ah, gizon hori, okerrera egin aldu, egunetik egunera. Isabelek mingainak laskatu zuen, solasaldia bukatutzak joz, baina Madalenek ez zuen etxi. Orain badakizu zer esan behar dizudan. Ez da okurritu ere, benetan ari naiz, ez da okurritu ere. Isabelek eskuak altxatu zituen istripua ikustera inguratutako kuskuseroak usatu nahi dituen poliziak bezala. Ez dago beste erremediorik, egongo balitz ongi dakizu ez nizukela eskatuko.